manifestaldia guretzat denak importantak izan dira, baina hori bereziki importanta da. Eta hor guretzat argita garbi ateratzen da, gu haintzinean gira gure sainideak barnean direlako, baina presoak direla, erriaren presoak, eta hor uste dut ateratzeko eta horrekin bukatzeko denen, denen indarrak behar ditugula. Ziren eta txistor, hogeita bost urtean txartzen da kartzelan, eta orai kondizionala galdotu du, eta egorri dute Brussel ondoan. Hon pesatu behar ditu bi hilaite, ikusteko ian galeran ematen aldituren bai edo ez. Eta hori oso zaila da, nire familiaren zat, bi hor ditugu, eta oso bizi gogo jadugu. Baina lortu behar dugu preso guztiak kanporatzea, preso prozesu bakean gira, eta hor segitu behar dugu, lortu arte behar dugu. Ipa Euskal Herrian dago hau bateko kontsentsua presoen alde eta zenbat esparrutan ere estatuan iritzia aldatzen hasi dela uste dut. Eta orduan behar dugu indar akumulazioan pauso bat aitzina egin eta gure hautsa Parisera helarazi ezin bertzean. Biziki garrantzitsua. Iduritzen zaut ere behar ba eskolegiaren ikuspegitik, eskolegi osoaren ikuspegitik ikusten bali madugu, behar ba hori ditaikela iparaldean dugun berezitasuna mementoan. Txeturo izaiten aldera ere etxenplugarri hori eskolegiare oso horrentzat, erregan nahi du ere sentsibilitate desberdinetako jendek bat egiten aldutela erraiteko behin eta bitiko funtsezko bakea behar dela eskolegian, eta hortik lan da batzu eta besten iritziak errespetatuz elgarrekin bizitzeko nahikaria handia badugula. Horretzat bai biziki importantea da zein sustengo izan den manifatera aintzin deien inguruan eta orduan guk egun espero dugu hori isladatzea, hori ikustea, gertzea karrikan, bai sustengu errikoi eta arlo guztietakoan, eta Pariseko eta Madrileko begietara aterako dela eta entzunen dutela hemengo aldarrikapena. Gaur bezalako manifa bat, bai, ainiztasuna, jendetsua, eta oso importantea gaur egun ezagutzen dugun momentuan horrelako irekitasuna, zabaltasuna, eta ea ondoko asteetan eta hilabetetan benetan urrats batzuk gehiago ematen diren, bereziki frantses eta espainol estatutik benetazko arazo hori konpontzeko. Oso positiboa da, egia esan, nahiko genuke Euskal Herrian eremu politikotik behintzat alako nestezuna ikustea. Dozi modutan argi dago, eragile politikoek bultzada emateak laguntzen duela presoen eskubideak eskubideen defentsan, baina azken batean ikuste ez dugula perspektibatik galdu behar herritarrena dela protagonismo nagusia eta herritarren bultzada dela benetan behar dena. Eta hemen, kasu honetan, eragile politikoen aniztasun horrek, baina hori hondi batean horretara laguntzen du. Badela mobilizazio zabal bat eta hori beharrezkoa da. Nahi duguna gaur da gizarte osoak parte hartzea bake prozesu hortan eta gaur egun kusten dugun autetxi guzi horiekin eta alderdi politiko guzietatik ere bai erakusten du badela mugimendu hon bat eta gizarteak bere gain hartzen duela gero eta gehiago bake prozesua. Orduan bai, urrats bat betetzen da gaur ere berriz bake prozesu horren alde eta gizartearen parte hartzen alde. Bueno, pena bada hemen iparraldean egin daitekena hegoaldean ez egin, ezta? Hemen alderdi guztietako ordezkariak Fronte Nazionala izan ezik daude manifestazio batean presoen alde, presoen eskubien alde
eta zoritxarrez hori egualdean ezin da egin. Auzipetuek argi daukate politika penitenziariarekin amaitu behar dela, inoiz ez da bidegabe izan, eta orainoz askoz gehiago, eta horregatik aldarrikapen hori Frantzian, Estatu Frantziarra planteatzea oso, oso importantea da. Atseginekin ikusten dugu lugaldeuntako eragile politikoek gaurko elgarretaratze herrikoi eta bestakoak eraman aldarrikapenen inguruan agertzen duten atxikimendu ailitza eta masiboa. Alderdi politiko guzietako edota erantzunkizun maila desberdinetako hautetsiek baikorki erantzun dute. Izan parlamentari, auzapez, eskualde kontseilari, kontseilari orokor, herri elkargo buru ala herri kontseilari. Hauek dira gure eskariak, bat, osoki errespetatuak izan diten euskal preso politikoen eskubideak. Euskal Herritik hurbil dagoen presondegi batera bilduak eta hurbilduak izan diten. Bigarrenik, Kushner legea aplikatuz askatuak izan diten eri larri dauden presoak, eta lehen-lehenik Ibon Fernandez Iradi. Hirugarrenik, baldintzapeko askapena ardi ez dezaten baldintzak betetzen dituzten preso guziek. Izan zaitezte bidean dagon historiaren eragile zuzenak, indartuz doala, bake eta aurridetasun hatsa. Mirezker zuri.